pasa, gau pasa. Gau pasa. Apantxon, Tolosara bidea noa taxian. Hori da, gau pasa. Ezkoaz azterera. Da telebista show bat. Elkarrizketak, musika, eta humorea, Anjon. Humore asko, Anjon. Flipatu egin duz. Gau pasa, kanta. Gau pasa. Hombre, gurru, non zabiltza ba? Ah, New Yorken. Mesez, momentu batean New Yorketik ere pasa, bale? Eguna ondo bukatzeko plaza. Etxeba, bazatoz ezta? Zuk ikusi, baina honelako festa bat ezin duzu galdu. Por cierto, zure herri txiki hortan Miren Nogales ere baldima dabil, ari ere saiotu etortzeko. Joni Platz! Uste dut urretxura ere laizter iritsiko garela. Entzun, taxira sartuta lehenengo momentutik ez hasi pelikula kontatzen. Bale? Aitzi, zaldibira goaz zure bila, Zuri ez daukat ezer kontatu herrik. Badakizu ze martxa eta badakizu zertara goazen. Eta sartu pelukak, maletan. Barkatu baina zaldibitik eta urretxutik ere pasa ados. Buelta ederra egingo dugu ba. Korrikak baino kilometro gehiago egingo ditugu gaur. Barkatu, ondarrura ere bagoaz, Ta, beste nonbaitetik pasa behar aldugu. Azkenean gau pasa hemen egingo dugu. Eta ez eteben. Noski egingo dugula, gau pasa. Eta Anaia? Non utzi duzu Anaia? Joder, Anjon! Barkatu, bueltakoan Tolosatik ere pasa, bale? Azkenean galanta egin erdugu gau pasa. Gau pasa, eguna ondo bukatzeko plaza. Astearte gauean estreinaldia ETV baten.